Árbitro hay. Zorionak, baina, bueno, zuretzako ere bai. Zergasko etortziarren, beti esaten duk, Gipuzkoako futbola. Ezken arloan, estatuko honena dala, zentu gehiago daukauna, gaur baina edo aukera, Goierriko derbi bat ikusteko, olako giroakin, egin eskaz animatzen, jarraizkuna. Hor dago elorri ere bai, Zorionazu. Mari Artola, asko laguntzen gaitxula, bakarrik zehamar dela, eta bueno. Maria, lehenkarkadiak kapeldunen garaikurra trofea entregatzen du, gaur Segura Aizkorrin baimenarekin gaur zehamar batek entregatzen du. Bigarrena, sekulako denboraldi zain ondoren, zorionak Goierri Gorri. Txapeldunak! Zorionak neska, Kriston denboraldia, Kriston kopa zuentzat, Aizkorri Segura!